Entzule maitio, hemen Euskal Irratian gaude, Antxon eta Josepa, zuekin orduan bat pasatzeko. Gaur gonbidatu bereziak ditugu, Bin Laden eta Buruz. Bakoitza gela ezberdinetan egongo dira, ez borrokatzeko, baina kristal baten bidez ikusiko dira. Kaixo Bin Laden, kaixo Buruz. Hello, ni ez jokin gaztelera, ni jokin euskera. Iragarketara goaz. Ez, irakurzu gaizki utzi zuelako. No! Nut, ez datuko dorre pikiak bota zituelako. Betak tentaturik prestatu alduzu, Bin Laden? Bai, etxe zurian. Oh no, the White House! Oh no! Orain, deitxanetara pasatuko gara. Ez ahaztu telefonoa hau dela. Bederatzi 02 bat. Ring! Bai, nor daukagu telefonoaren beste aldean? Manolo naiz, eta Bin Ladeni galdera bat egin nahi diot. Nola sentitu zinen dorre bikiak botatzerakoan? Nor egin zizun hori egiteko? Oso ongi sentitu nintzen, eta Bushek esan zidan hori egiteko. Ez, hori gezurra da! Utsi ez da bai da geroratu. Ring! Nor da? Kaixo, jo naiz, eta buzentzan galdera bat daukar. Bota bat galdera. Zergatik egiten dituzu hanbeste guda artero zer ez lortzeko? Ba, ez dakit. Gudak oso guztokak ditudalako. Agur, Jon. Aio, Agur, Bin Laden. Agur, Buruz. Bye-bye! Salam alikum. Itxumarikita! Iragarketara goaz. Igande arratsaldetan hemen egongo dira Txus eta Xavier. Zuei euskal futbola eskaintzeko. Gol! Hemen gaude berriro entzuleo. Orain kaleratu denako gara, galdera batzuk egitera. Erregea, Txabezi Soluzionaren buru. Orain, Juanjo, gure kazetariarekin konektatu dugu. Gaztelu enparantzan dagoela. Barkatu ezin dugu, Juanjoririk konektatu. Konpontzen dugu bitartean iragarkietara goaz.
Inigo Sagordategia, bere txuletoiak daztatzera, eta Sagardo Oberena edatera. Hemen gaude berriro zuekin. Badirudi konexio berreskuratu dugula. Kaixo, Juanjo, ia galdera horiek. Bai, hemen dugu Patxi, gurekin hitz egiteko. Zer iruditu zitzaizun erregeak Txabezi esan ziona? Oso gaizki, pertsoni hitz egiten utzi behar zaielako. Hemen daukagu ere Nerea. Zer iruditu zitzaizun erregeak Txabezi esan ziona? Oso gaizki, Aznar benetan fascista bat delako. Orain Fermini galdetuko diogu. Zer iruditu zitzaizun erregeak Txabezi esan ziona? Ba oso ongi, Txabez gezurrak esaten ari zituelako. Bueno, hemen bukatu da gaurko irratsaioa. Bihar bueltatuko gara. Orain, geure